Mikel Laboa kantatzen zuen bezalaxe, herria da gorputza eta hizkuntza bihotza. Gaur, Euskararen nazioarteko eguna dugu, baita Nafarroaren eguna ere. Eta ez da kasualitatea, txanpon beraren bi aldeak dira. Hemen, Irulegin izandako aurkikuntzak, zorioneko aurkikuntzak argi adierazten digun moduan. Azken asteotan, aire freskoa sartu zaigu leihoetatik. Euskararen aire freskoa batetik, Irulegiko eskuak bizipoza ekarri digu euskal komunitatera, pizgarri izaten ari da garail zail hauetan. Euskara politika publikoen erdigunera ekartzeko hainbesteko zailtasunak ditugun garai hauetan. Eta bestetik, Euskaraldi betean murgilduta eman dugu azken 15 aldia. Berriro ere, euskal komunitateak, euskal herritarrok garbi adirazi dugu euskaraz bizitzeko daukagun grina eta daukagun gogoa. Baina herritarrei ez ezik, instituzioei dagokigu herritarron hizkuntza eskubideak bermatzea. Beraiei dagokie eroso eta naturaltasunez bizitzaren esparru eta espazio guztietan euskeraz bizitzeko eskubide hori aitortzea eta bermatzea. Badakigu garai hauetan oztopoak izan badirela eta indarrak bildu egin behar ditugula. Indarrak bildu euskara ofiziala izan dadin Nafarroa garaia osoan, indarrak bildu Ipar Euskal Herrian euskaraz ikasteko eskubideare bermatu izan dadin, eta indarrak bildu Mendebaleko 3 probintzietan ere hizkuntza politika berriak eta behar duten babes legalarekin egin ahal izateko. Azken batean, hizkuntza politika eraginkorrak egin ahal izateko. Irulegik atzera begira jarri gaitu eta gaurko egunean ezin ahaztu aurreko belaunaldiek euskararen biziraupenerako egindako lan eskerga eta egindako borroka guztiak. Hasi herrigintzan aritu direnetik, araugintzan aritu direnetik gure herrira etorri eta euskaraz ikasi dutenetik. Erakundetan ere euskararen alde egin dutenetik. Baina iraganean kateatu gabe aurrera begirako jauziak eman behar ditugu, etorkizunera begira, beharrezkoak diren konpromisoak aktibatzeko garaia da. Ez daukagu lan makalik aurretik, garaiak konplikatuak direlako, garai nahasietan bizi garelako eta euskarafobia ere presente dugulako hainbat arlotatik, arlo politikotik, arlo mediatikotik eta baita epaitegietatik ere. Baina, gaurko egunean, EH Bilduk, Euskal Herria Bilduk, bere konpromiso irmoa agertu nahi du Euskal Herria aske eta euskalduna lortzeko bidean. Etorkizuna, beltz eta ilun marraztu nahi digutenen aurrean, euskararen koloreak 4 haizetara zabaltzen jarraituko dugu. Gu zorionekoa